Izan zen gure lehenengo horria, eta lehenengo horrekin oso guztua edo ginen, ze publikun harrerio oso ona izan zen, harritute edo ginen, eta gero hortaz aparte, sari batzuk oso genitun horra harrekin, izan zila Donostiko antzerki topaketatako eszenaratzeik onena zarixe, eta gero Coca-Cola kantoloteko Buenos Airesetan, Euskal Autonomia Erkidegoko antzerki onenan zarixe, maila ez eskolarreko. Asko kostatzen dut zati baina. Eta gero erabaki nu biharrengo zati bat ekie. Bai, aparte publikun aldetik ikusi genuen bertan zabiltzenak lanine oso guztua zabiltzela. Talde bezala guztua egizten lana, etortzen guztua, nahi zeuden geixo egin, eta publikuz aparte behasik ezkatzen biharren zati bat. Eta guk ikusten genuen, zan gai bat oso zabala, da instituto bat, eta oso gai asko atarizkede hortik, ez dira horiek elapisket. Eta ordu erakien, biharren zati bat egin dula, horreko faiok eta pisket mejora, dantzako beto egin, kantuko biokak beto kantau eta danaekin. Eta orduan biharren zati horik nazi ginen, aurreko gilegin. Indala, justu urtet eta hilete batzuk. Eta gilegitik jaren ginen, aurreko gudean, eta berrezte bat kurtzo berrexekin nazi ginen, berrezte. Gelditzen amez, hartutan, hau emantzikoen, gelago emantzikoen. Eta, hausket dinamiki hartzen, oin bastante aldaudeu, hausket ez profesionala, baina bai geuke jakin nintzen dugu. Esperientziere geixo dauk, ikusi deu leheno zer faiek egin ditun, da basetatik endiat, bestera teatroko, bestie. Antzerkixek esan dugu zela da, instituto amerikano estiloa, betiko pelikula gotan, popularrak eta animadorak, baina betiko amerikano zauetan da pixke bari, irabazlik eta galtzaiek eta ikastola gotan dauzkegu. Ikasle bezala eta pasatzen da estraeskola hartan fogula gozea da bezala dugu klase bat musikina. Musika dantza jebe, kanta jebe eta hori. Eta bertan bitalde banatzaile. Izingo zela, onak eta txarrak bezala, oso estereotipo zea da bisket. Batzu dio oso gaiztu di popularrak eta beste dio bisket marginago zea dinak eta isilio eta zea. Eta orduan hortan zentratu biharrengo partin, bisket luzetzeko zea hartan, zartu ginen temak ekonomikoa. Izintzen batez bat, ez zaula liroik ikastola hortan, eta orduan aldaketa batzuk gertauz direla, eta ikastola kanpora intzabela, eta ez da. Eta bisket horren dutute, histori beresa da, bai amodiozko, bai lagunen arteko batzuk beste batzuk fagiak esiko dela. Naiz dut lehenengo zatisekin lotu diokik beti zate, biharrengo zatixe ikusileike arazoipe, zazkenin naiz dut lotu dioki, ez dago zure lehena ikusi horrik biharrena entezentzeko zentana, nik usteet, ez? Nintzen musikala ikustea rezaxaiena eta esan behar dugu asko impactau zila, ez? Zebanakin, antzerki talde hori zala gaztik indeko talde bat ez zaula profesionalik ezateana, eta ikusi nuko emaitza azken filin oso harrigarri ikusten ez, fuera normal bezala, erun espero hori, ez? Behasek ezkortuteko izango zanik, eta mentzen nuko zeba ez, nik animaingo naiz, ze ikusten nuen kapazen izela bat jaulako zauzeiteko, eta ikusten nuen talde gazte bat zela, askerin talde inusiente bat. Nik usteet, itxe duen goukin eta gehan talde politiekin nik usteet emaitza oso politiata dela. Itxarrazkintza bakarrik ez da, azkenen hau eta absoluta gustatzen zagoena da, txie eta musiki da, nik usteet danatzako ikusgarri xegatzen. Azkenin lortu dugu, eta euskun baliade bide gutxixekin gauzea hondi bat lortzie. Lagunte hola, Xabik esan zin aber nahikoa egun hemen parte hartzie, gero ni sekula horretiken olako ezertan ibiltzeke, da beti guztaitzen za, baina lotziatiken beti atzea, eta bigontan pentsatu aukera bat dutela eta nahi etela, da hementxazte ginen aziratiken, da, aziran izango dugu, txiki-txikixe ez dela zela dana, baina pixkinak aganditzen jondala asuntue, da oso guztago dela. Hori da, oso talde politizatu. Gazte ginen, da jonek esan dugu bezala asko esperientziko orduan, pisket intimidote bezala da konfiantzik etzaban azkera, baina gure partetik eman genuen, da nik uste konfiantzia dut dintzela, esperientzisekin asko betu gela lehenengotik Bai, guk biharrengo idazteakune asko kontuten eduki genuen azan, gutxo bere ikusite lehenengo zatixen bakoitzen honako zan, horren arabera behasen papelak eixo landu genuen. Kontuten asko ukien un gauzat izan zan idazteak.